Bueno, kaixo, egunon. Konta guztu, zer egin duzu Enaitz gaurko lehiaketarako? Lehenengo margotu dugu Jose Miguel Herriko. Koloreatu dugu eta, gero saiatu ginen, binagre egiten, ez da? Saiatu zenuen eta, koloreztatu zuen super ondo. Eta nork egin du Jose Miguel Herriko? Nork egin du? Amatxok lagundu zizun eta zen margotu zenuen, ez da? Eta konfinamenduan egin zenuten marrazkia? Bai, konfinamenduan egin genituen. Eta zaila izan zen, modu bat entretenitzeko, ez? Ere konfinamenduan... Bai, pixka bat denbora pasatzeko. Eta, erraldoiak asko gustatzen zitzaionez, aprobetxatu genuen. Eta bazenekiten marrazkia egiten ari zinetela, San Ferminak bertan bera geratuko zirela? Ez, benetan. Ez oraindik ez. Zalantza genituen, baina normala. Baina hala ere jarritu zen dute marrazkia egiten, proportxo kaso, ateratzen azten. Proiektuak egiten, beraiek ondo pasatzeko eta bestela. Bale. Mi esker Enaitz erakusteagatik. Baina ez da puntegia. Ez estali horpegia. Izan ditu, aurrek etxeran pasatu behar izan dituzten egunak eta sare sozialak konpartzaz bete izan ditu. Toma la palabra el alcalde de Pamplona, Enrique Maya. Orain, Enrique Maya, ituniko alkateak, hitza hartuko du. Este concurso ha sido algo atípico ya que no era competitivo. Los premios eran la participación y por eso se han otorgado por sorteo. Ahora os pedimos a los premiados que os vayáis acercando por aquí conforme examinemos. Orain, mesedez zerriedunak aipatu ahala hurbil zaitezte. Los premiados del primer sorteo del concurso de gigantes han sido Belén Carnicero y Álvaro y Lucía Yundari. Por último, reciben los premios del cuarto sorteo Enaitz Robles y Martín y Telmo Cabañas.
CNCU. Una vez entregados todos los lotes, pedimos a los premiados que salgan al patio con sus dibujos o manualidades para hacer una fotografía. Es que ricas de Torchagati, muchas gracias por su asistencia. Mira, Gallados, están aquí, ¿no? Mira, Un amigo que se llama Ibai. Amigo se llama Ibai. Pasa que nos vemos. Muy bien. Bueno, kaixo egunon, nor zarete, nongoa zarete? Zein zara? Egoi. Egoi eta nongoa? Lekunberrikoa. Eta zer marraztu duzu lehiaketarako? Toko-toko, ez da entzuten, ez? Mikrora bai, Toko-toko, marraztu dugu. Eta konfinamentuan zer egin zenuen marrazkia? Eta zer moduz? Pozik, zariarekin, baiet? Erezagoa izan zen konfinamentuan entretenitzeko gehiago marrazten egotea? Oso aukera polita izan zen, azkenean zerbait egitea eskertzen zen, ze hainbeste ordu etxean horratera gabe, oso gustora, oso polita izan zen, bai. Eta baztenek egiten San Ferminak bertan bera geratzeko zirela marraztenak izineten biztatzen? Ez genekien, baina suposatzen genuen, azkenean ikusten zen egoera zen eta nola izango zen. Baina, hala ere, jarritu zen osteen honekin eta parte hartu duzu. Bai, eta oso gustora, oso kimen polita eta oso interesgarria, eta beraiei ere entretenitzeko, Eta gainera saria, ez? Eta hori espero ez genuena, saria lortu genuela, baiet? Zea, laitasuna, bai. Ze poza. Mila esker, eta gero pasa gara. Bai, zuri.
Entonces,